Atzulaur taldearen Mende laurdeneko ibilbideari buruzko liburu aurkeztu zuten ostiralean Orozkoko museoan. Da liburu berezi bat, liburu pori bat, sentimentu oso indogu atera dugu liburua. Liburua dago argazkiz beteta, eta azkenean guretzak izan da oso berezia, gaur aurkezpena egitea. Azkenean bizi duguz momentu oso onak, gehienak oso onak, bere txarra, baina gehienak oso onak, eta alde batetik oso emozionatutak gagoz. Liburua egongo da salmenta, bai museoan, Orozkoko museoan, hemen bertan, eta Espelabarrin. Gurusoenak liburua erostea, hor ikuko duzu aukera erosteko.